Hemen gaude Mexiko hiriburuan nesken lehenengo zesta puntako txapelketa eta hau da lehenengo partida 8 eta 7 komaitzarekin Frantzia Mexikoren aurka 8 markagailuan. Partido oso entretenigarria da. Eta nahiko jende hurbildu da armailetan partida hauek ikustera. Hemen Dori Sakra, Mexikakoa. Tanto, Mexikoren alde 9 eta 8. Hemen gaude fronton inklanen. Mexiko hiriburuko frontoian. Hala! Oso tanto politxea errebotean Fernandak eraman du, baina kanpora joan zako. Bederatzina markagailuan. Cien Rosas! Pasa. Dugu Zafón bere orrialdean zuzenean ematen partida. Utz egin du hori zekorain. Falta saques. Hortxe ikusten du Zumaiatika pivoti dagoela. Partida zuzenean ikusten. Utz, Dorisek. Frantzia 11 eta 9 irabazten dihoa. Harri, leizterrekiko deu Frida ere bai hemen Mexikoko hiriburuan partida jokatzen. Ona! Ederra errebotia! Nos está viendo Elena Agullo desde Pamplona, una pelotari grande.
con muchos torneos en sus espaldas. Fallo. Amaika eta Mairu. Jarraitzen dugu Frantzia eta Mexikoko txapelketa ikusten. Zuzenean Frantzia sakearekin. Ederra. Eta tanto. Bueno. Urrengo urratu izango litzateke xistera, emakumeen xistera proiektua Mexikoko hiriburura heltze izango zen. Eta bai Mexikoko jokalariak ere bai, ba Euskal Herrira joateko aukera izatia. Hori izango zen ba aberasgarria zesta puntarentzat eta batez ere zirkuito berri honen martxa jarraitzeko. Tanto. Hori dek zapo, amentxe, haigaituk. Neskai
apoio ematen. Edarra, kostaua. Hemen konektatu zako beste pilotari handi bat, Luis Sosa, Miami Jaelain jokatzen zuen. Eta urte askoan ibiliza maila handia ematen Estatu Batuetan. Merecía más ahí. Merecía más ahí, jarraitzen dugu partidak. Frontoia hau da Mexiko hiriburuan. Inclán Frontoia izena du. Hogeita bat hamazazpi dijo a partida. Hogeita bi hamazazpi Frantziaren alde. Pasa. ¡Ay, cuidado! Hogeita hamar tantuta, Iván. Hogeita hamar tantu, hogeita bi, hamazazpi, dijo a Frantzia irabazten. Yes, Brian, I am here in Mexico watching the match. Pachi nos dice viva la France, viva la France. Saludos desde México, Pachi. Fuerte abrazo. Eta pentsamo hotel, Ixasoiarra dakak. En francés no puedo contar, Pachi, no tengo ni idea. Ganan 24-17, creo que está ganando en estos momentos Francia. Saludos, Pachi. Marcador 23-17, creo. Dieciocho veintitrés gana Francia. Doris al saque.
mucho fallo de Doris. ...25-18, gana Francia. Igualmente, Arnau, un saludo para ti también. Bien, Rafael, bien, Rafael. Aquí estamos viendo el partido entre Francia y México. Muy buen dos paredes de Doris. Muy buen dos paredes. Buen dos paredes por parte de Doris, de Darra Viparta. Saludos, Julián. Derechazo de Doris y tanto. ...20-26 gana Francia. ¡Hala! Aquí se nos están conectando pelotaris del Old School de Zumaya. Bai, Mikel, ona ikuste aldek. Hemen txe, apoiatzen, eskade. Darra pelota Dorize, kortada. Eta tanto.
Voy. Hogeita eratzi, hogeita bi. Frantzikan azkenengo zakia. Eta ber. Ze pasatzen da, partida bukatuko da, edo oraindikan Mexiko gora egingo du. Doris ere, darra! Eta bukatu da partida, hogeita mar, hogeita bi, Frantziaren alde. Zo partida politxa, hau da, nesken lehen topaketa Mexikon. Eta minte derra, pelota salen artean, eta baita ere ikusleen artean. Bueno ba, urrengo partida noiz izango dan, emango dugu zuzenean. Ok, John, see you later. Bueno.